Espinetara joango dira, korrikalaren molestatu gare. 20 kilometro guztira, eta esan bezala, Fermin Olosuak emango dio irtera aurtengo lasterketa honi, aurtengo sakila tira honi. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bat, 0! Eta zila jai, hemen sortziaren sakila dira, hemen zumaian, bestela, 20 kilometra, horren hasi eta ikusiko dugu gauzate, goberatu, hauek zuen direla. Venga,